Garrak urtu ben, 18 Julioan, 18 Julio 36 izan domakia. Bai. Garrak urtu ben, bezperan urtu ben, Frankok, bezperan goio zen, bituriko, bituri nozien iru kuartel. Da kanpea bezinoa, lau. Bezperan zapat ben, goio zen, Franko korrik. Baina, esan honen radiorik, ez telebizio zen, guzkintzen entero. Da domaka goxean, joan nintzen nire etigaz, mesala. Da abusu nozien, ja milizianuek esatezekin, ja voluntarioak, esaten garrak urten dugula, eta haiti esatzen, noazoz iba, eta euskaldurek, dako guak, eta mesala. Ez da gizu garrak urten dugula, euskara entereu. Garrak urten dugu, biturrin urten dugu garrak. Da Franko koituz kuartelak eta hor dutxe entereu, haite entereu, haik izan da, entereu bez.